Datorren 2004ko ekainaren 8an, milaka herritarrok Iruña eta Durango arteko 123 kilometroak eskutik eskura elkarturik lotuko ditugu. Honako hau aldarrikatzeko. Eskubidea dugula gure etorkizuna herri gisa erabakitzeko. Herritarroi dagokigula erabakia hartzea. Borondate irmoa dugula eskubidea hau egikaritzeko. Ekainaren 8ko gizakateak ez du izan nahi kanpaina baten amaiera, baizik eta jauzi berrietarako abia puntu sendoa. Herriz herri, eratzen ari den elkarlanak eta eraikitzen ari diren konplizitate berriek jarraipena izan behar dute eta izango dute. Eta jauzi berriak albidetzeko, ezinbestekoa da gizakate jendetsua, parte hartzailea erraldoia osatzea. Bakoitzaren ardura izango da ere, ahozao, herriz herri, auzo-zauzo, zabaltzea ekimen honen garrantzia eta alik eta herritar gehienen aktibazioa lortzea. Ekainaren 8a kolore berezian markatu behar dugu gure agendetan. Ekainaren 8an gutariko bakoitzak konpromiso garrantzitsua du gure herriaren etorkizunarekin. Asko dago jokoan. Nola eskura dezakegu gure metroa ekainaren 8ko gizakatean parte hartzeko. Txartela betez, gure metroa eskuratuko dugu. Izena bizenak eta helbide elektronikoa jarri behar dira eta 5€ ordaindu. Garrantzitsua da oso fitxa hau ahalik eta arinen betetzea eta metroa eskuratzea. Gainera, internet bidez bi aukera gehiago dituzue. Lehena, dagokizuen kilometroko arduradunari emailez idaztea. Begiratu zure herriari dagokion kilometroa. Gure kontu korrontean sartu dirua eta ordainagiriarekin idatzi zuzenean e-postaz kilometro horren arduradunari. Bigarren aukera webgunea erabiliz. Aukeratu zure eskualdea. Aukeratu eskaintzen zaizkizun herrien artean eta klikatu hau aukeratu. Begiratu maparen azpian agertzen zaizkizun bi aukerak. Ezkerretara, dagokizun metro zehatz agertuko zaizu. Eta eskuinean, ditugun utxunen arabera, non zaren beharrezkoagoa ikusiko duzu. Aukeratu zurea eta itzuli eskuinera, metroa erosi eta bidali. Zalantzarik bazenu, idatzi zure kilometroaren arduradunari. Ekainaren 8an, 123 kilometroak behar bezala markatuak egongo dira goiz-goizetik. Autobusez, kotxez, zein oinez hurbiltzen zaretenak, goizeko 11etan egon beharko zarete dagokizuen kilometroan. 11etatik 12etara katea antolatzen joango gara. 12etan katea osatuko da. 12:30 arte eskutik eskura lotuta egongo gara. Bitartean kate osoa grabatzeari ekingo diogu. 12:30etan katea desegin, kilometroa utzi eta dagokigun ekitaldira hurbilduko gara. Ekitaldi ezberdinak ordu bat aterdietan hasiko dira.